Kaixo lagunok, gaur guk asmatutako antzerki bat egingo dizuegu. Urrezko ilekizkurra eta zilarrezko ilekizkurra deitzen da. Espero dugu gustatzea. Ni Sofia naiz eta antzerki honetan zilarrezko ilekizkurra izango naiz. Kaixo, niri naiz eta antzerki honetan ata eta urrezko ilekizkurra izango naiz. Kaixo, naiz azken naiz eta antzerki honetan untxia eta ma izango naiz. Kaixo, ni Javier naiz eta antzerki honetan aita hartza eta otsoa izango naiz. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan oihala eta hartzekia izango naiz. Bazen behin bi aizpak oso alaiak zirela. Ozen jolaztera! Kaixo ama, kaixo aita, jungaiteke paseo bat ematera? Bai. Eskerrik asko, agur. Eta urrezko ilekizkurra eta zilarrezko ilekizkurra galdu ziren basoan. Non daude? Ez dakit. Begira, etxe bat hemen dago. Bagoazen. Tok, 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 tok. Kaixo. Gure lagunak izan zarete? Bai. Bagoazen paseo bat ematera, guazen. Eta zilarrezko ilekizkurra galdu zen. Kaixo animaliak, aldi dozue lagundu nire etxera bueltatzea eta nire lagunok aurkitzera? Nik ez, ni nire umeak zaindu behar ditut. Agur! Eta urrezko ilekizkurra aurkitu zuen. Kaixo! Nondik anjunbarrera etxera bueltatzeko? Goiak pistak dira. Eskerrik asko! Eta urrezko ilekizkurra eta zilarrezko ilekizkurra bere etxea aurkitu zuten. Begira, gure etxea. Gure etxea! Tok, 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 tok! Kaixo ama, kaixo aita!